Berria erostea guetako ez duk sobea hain interesgarri. Ordin, egiteko gaizak ondarkinekin behardik denbohanitz, hoiegia, eger izateko. Me behar da sahatu, behar da pontzatu, behardik gaizahanitz egin, lantu, berriazteko. Guk biltzen dutugula gaizak amini bat bazterotan, jenten etxetan, eta ebai industrian, adibidez, botak biltzen ditugu han, ze biltzen dugu parapantak eta parachutak eta hola biltzen ditugu ebai centre de loisir delako hoietan, eta amini bat bazterotan eta jaberriazten gue proiektuen egiteko. Egia gaurko egunin badela interes bat ekologi mailan eta hoito hortan sartzen da. Nahi dugu egiazkiz lan bat atzaman eta zerbait egin zentzu din proiektu batetan. Denak badugu ne ustez paradoxa zerbait, ahaldugu gaiza berri josten edo gaiza berri egiten. Heben baizik ahaldugula kasketa holako bat egiten. Izan bagina edo kostan edo hi batetan, beste keiekin zerbait eginen gunean. Baduk zerbait ebai post-apokaliptiko ebai zen eta zer nahi egin diagu materialaik eta mementu batez behar diagu egin ebai denarekin. Heben gia Timoteen lagun baten enpresan eta heben lan egiten dugu. Zenta prestatzen behitutu mekanika zumait, material horren lantzeko adibidez. Eta heben espartinak egiten ditie. Eta amini bat bermanean guk gu ekasketeki ber lana da amini bat eta material horien lantzeko.